Pantaila piztuta berriz, orduak joan dira konturatu gabe, mezuak idatzi ez bidali, betiko geroagoan harrapatuta. Denak azkar doaz, eguneratze berri bat gaur, dena hitz egiten ari da, baina inork ez du ezer esaten benetan. Ta orain, zer egiten dugu honekin? Ta orain, ez da noiz bait ez da gian, ez dauka plan perfekturik, baina hemen nago orain. Orain lanetik etxera, etxetik pantailara, asteak berdin-berdinak, ametsak karpetan gordeta, denbora faltaren aitzakiarekin. Ez dut gehiago itxaron nahi, ez beste bertsio baten zain. Akatsak egongo dira bai, baina gelditzea okerrena da. Ta orain, aurrera atzera. Ta orain, izilik edo hitz egin. Ez da handia edo epikoa, erabaki txiki bata. Ez da historia liburuetarako, ez da viral egingo den zerbait, baina niretzat nahikoa da pauso hau ematea gaur. Ta orain, ez pentsatu gehiegi. Ta orain, ez atzeratu behar